Txorienetarrak, ongi etorri gurera, eta eskerrik asko guri aukeratzearen, asteari bukaera emateko. Vitali, potente gatuzko. Bai? Bueno, zu behintzat, bai, osea... Bueno, gaur ja, jende, etorri da, eta ja, osagaiak hemen jarritan euskan da, zer da hori, ez que lehen mazide txoixuak esan da, txoixu eze ona, ez dakize, eta ero beste bate bota du, ze modu da hau txorixo bat eta holan alperri galtzeko. Ba, nik guztiz kontrakoa pentsatzen dut. Modu bikaina astea bukatzeko, eta hortarako ingo ditugu tripaki batzuk muturrekin eta txal hankarekin. Zer atera alda gaizki? Ez. Gaina honek emangotza gure platera hori testura gelatinosua horrek, ba bueno, tripakisak eta horrek daukien testura hori, niri asko gustatzen gat, pertsonalki, baina, bueno, badauz... Tripakiak eta patri hori da, dira, ero salea direna, ero kontrakoak. Ez da, erdibideko jente gutxi ikusiko zu, ez. Salea direna, esatu, hori inbar duzu. Edo gorrotu ditxuzu, edo maitxe ditxuzu. Egia da, hauek oin kozinatuko ditu, eta usaia egiten dena hasierako lehen egosketan da hori, potentea da. Hori onartu beharra dago, potentea da. Baina gero, egia esan, bueno, ez daukaz ere ikusirik, hemen botatzen duten usaia eta ero kozinatuta daudenean botako dutena. Hori azal hori bezala. Bai, hori da. Bueno, guk, gaurko errezeta hau, eperra mugian egiten genduen, eperra jatetxean, eta nola egingo dudan? Lapiko batean jarriko ditut. Muturrak, hanka eta tripakiak, eta irekin aldi bat eman ondoren, garbitu ingo ditugu, eta lapiko berdinean. Tipula bat, porrutxo batzuk, 2 zenario, 4 baratxuri atal, eta piper txorixeroak. Irakiten jarriko dugu. Ordu betero izango dugu, beste lapiko batean, kipula bat, piper berdea botako diot, txorixoa, urdai azpiko atako txotan, tripakia, muturrak eta mostuta. Iragaziko dut saltza, eta listo. Nik horrekin beste inungo ezer espadao, bukatu da gongo zela. Xe ondo. Xe ondo ze goxo. Bai, goxo, eta bueno, hemen berria moduan, txorienen muturrak erabili izan ditu. Muturrak barrura. Tripakiak, uste dut egin ditugula, inoiz egin ditu. Ja egozita ekarriko nituen, segurenik. Barrura. Eta muturra, ez da zuen? Baina, muturra bai. Muturra eta tripakixak bai. Baina hau ez dugu inoiz. Ez, txarriankak? Ez, txarrixana ez da. Txarrixana, txalankak. Txalankak ez ditu ere inoiz ere, bitu, baina, bueno, egia esan honekin nahikoa daukat, eta atal hauek gehiago gustatzen zaizkit, eta hau ez hartuko ditut, beste akarri dut erakusteko. Ondo erakusteko hanka dala, ikusten diela. Bai, eta hau bada gauza bat, arategian, denbor espaduzu eskatzen normalen ez dut izaten baituzte egozita, baina, tripakiak aurkitzea normalagoa da, muturrak bai, baina hanka aurkitzea nahiko zaila izaten da, eskatu din behar da. Orduan, arategira juten bazarete, eta gariz eskatzen baduzue, arakinak ekarriko izue, eta hementxe badaukazue, eta honekin gero zer prestatu alda? Ba, bueno, prestatu aldia, patatak gixatu batzuk, hartu. Egozi lehenengo hankak, gero nik gustatzen zain mamurtzea eta ero patata batzukin, erregozi kipula bat, patata bota ara, eta ero hori bota ura, erdia honen ura, eta erori. Bebain aldie, beste olako nasketetan da, erabiltzen die. Ez da hoin beste oituraik, egia esan jendeak ez daukan, ero galtzen ari dan zerbait da, baina, bueno, eskatu eskero, arategietan badago, eta aragia espadauka asko ere, zerbait badauka. Eta batez ere, emango dira gelatina puntua. Testuria ez, eta gero krematxu geratuko da dibidez, patatak itxen bozu horrekin, gero, ba hori ez, gixatuan testuria geratuko da krematxu da horrek, bueno, asetzen dau, sabela, harima, eta dana. Bai. Bueno, txala erabili behar dago, baur. Zer da txala? Da beixan eta zezenen arteko umetxua. Bai! Umetxu txikixa. Txala bakarrik da, 12 hilabete daukon arte, ez? Bai, urtebete, hor dago bitu, esnekoa izango zen, 8 hilabetetik berakoa amaren esnearekin elikatu dana, gero, 8 hilabete eta 12 artean txala da, gero 12 eta 24 artean da urteko txala ero, hortik ja behia ero deitzen da, eta behia izateko, behin moduan saltzeko, 48 hilabete baino gehiago izan behar ditu. Gero, idia izateko 48 hilabete baino gehiago, baina 12 urtebete baino lehenago antzukin marra. Ikusten mozu, edo, konparatzen mozu pertsona batekin, 48 hilabete ez dakizen, 4 urtetxo die. 4 urte. 4 urtetxoko umetxo bat, bai. Baina, bueno, txala. Nik dakitena da,
arategiran hoienean, da eroste dutenian hamburguesak, badauz, txal hamburguesak, izaten dira apurtxo bat merkiauak, eta gero, nire arategixan behintzat, behi hamburguesak, izaten die garesti xauak. Hombre! Zaporian aldetik bebai, behian zaporia da askoz be fuertiagoa, beraz, badauz pertsona batzuk, eta betxu, naiz eta merkiagoa esan, ez da txarragoa dela, baina zaporia be suabiagoa da, eta jendeak bebai, nahixa du, kasu batzutarako, hori hartzia. Azkenien, aragiari zapore gehien ematen diana da, gantza. Hor tartean dauen gantz hori, ez? Karo, adinean aurrera doa zen einean, gantz gehiago, gu bezala. Gu ere, adinean aurrera goia zen einean, gantz gehiago pilatzen da, aragi artean, ez? Hor, gaina, deskantzuan egon bada, oraindik eta gantz gehiago, horrek zapore askoz gehiago ematen dio. Eta garesti hau izatean, alde batetik normalagoa da, ze hori hasten denbora gehiago behar izan duzu. Bai, eta pentsu gehiago jandau, zelaian gehiago, lan gehiago eman dizu. Orduan, garesti hau izatea, noski baiez. Eta hor, guztua ja, badago jente bat, ze, zu, jatetxe batera joten zaren, kartan izarra zein izaten da. 2 kiloko iriaren txuleta. Idixa izaten da geixena, gero beia, gero txala da holan joten da, baina hori denbora. Baina jendeari gero agian batzuei zei, fuerte, idiak bere zaporea duka. Bai. Ez da azkenean, eta txala jatera ohituta dagoen batentzat, bakarreko lan, aragi xamurra eta ez da gizar da, zapore aldetik ben, noski gutxiago dauka. Orduan, agian batzuei fuerte iruditzen zaio. Orduan beti izaten da txala... Espasos oitxuta igual, bai. Baina, aukitzen bozue aukeria probatzeko idion bat, nik uste dut, ez duzuela bestia nahi xoko, edo igual bai, kasu batzundako, edo umientzako, edo, baina... Ero beia, niri hori, ez da zetan idira jun beharren, ez, behion bat du, bai. Beizarra berez ezaten da, hori, bakabeja. Bakabeja modun saltzen dute gaur egon. Beizarra 5 urtetik aurrerakoa da. Ni ala ere, idia 48 hilabete... Guze izango ginen, beixako agina. Ni ja izango nintzen... Guia, sartzaroa, ja. Sartzaroa. Oie, baina premium, ondo salduko ginen gu, ez? Bai. Baina hor, Patri, nik egia da esan 48 hilabete gutxi iratzen zain. Ni idi bat, puntuan da, beia, holan, txuletak eta onak die, 7-8 urtetik gora. Behi batek 20 urte dartero bizitzen da, orduan gutxi gora hortik. 7-8 urtekoa behar du izatea. Bestea, 48 oraindik egusten dut, gaztetxoa. Bai. Eta ez du aipatu zezena. Zezena moduan saltzen dana izan behar da zezenketan hildako zezen bat, eta izaten da normalean 4-5 urteko animalia. Zezena normalean nik entzunda daukot bustanandako, hori ez? Bai. Ez? Zezen bustana, bai, jaten dela, baina zezenan aragisa holan bestela jaten da. Baina ez dago delako zezenketak, hemen ez dago horrein beste ohitura. Karo, zezenan azaltzeko zezenketako izan behar da. Eta hemen ez dago horrein beste ohituraik. Hemen zezena jenteak ez ditu azten. Hemen egiten duena, idia ero egiten dut, hori. Baina kontua da. Aragi erra dala. Gero alde, nutrizionalki usteot pixkat, behianak ero daukala burni gehiago eta hori, baina vitamina aldetik eta da beste danean antzeko ibiltzen dira batzak eta bestea. Kontua da, bat dala izango zen garbiagoa, ero gantz gutxiago daukala, horrek esan nahi du, zapore gutxiago ere. Eta bakotza baloratu behar duela, poltzikoa, eta gero, behi hori nola bizi izan da, lasai hil badute, lasai egon bada, ze elikadura izan duen, ez dala bakarrik adina bada faktore bat, aragi baten kalidadea ero jakiteko nolakoa, baina gero, ondua izan badute kamara batean, ez da izen baden pora. Nire lagunak Eiderrek, nerekin unibertsitatean ikasian Eider Murgoitiok, eta eurek udalan dauki baserrixan. Eta dauki hori beixak eta ez daue bat hiltzen saldudan arte. Hau da, arrasaten saltze dituzte, denda desberdinetan, eta pertsona desberdinei, olako... lotiak, ez? Lotiak, bai. Eta orduan, dana saltzen da hor hiltzen daue beixa. Eta behi hori sujeten zeiaten dian, udala itzera igo edo udala usotiko lan pasioen, da horre bizidi, nik ikuste ditut? Zalako guztutan biziden honek. Baina ni aukeran... Euski xartzen, ez dakize... Aukera nahi aukon nuke bizitzea gu bizigaen moduan, lanera jun beharra eta ez jakinda... beraiek ez dute jakingo. Hori da, eurak... Ez dute jakingo, ignoreantzean bizidea. Karo, zure umetxoa bapatean desagertik da. Oporretan joan da, ze ondo, udalekutara joan da, eta udalekutatik estatua. Orduan humoria, seguro, belarriak ere, jetxingo zaizki, aldatingo zaio humoria. Hori da, txalai bebai, belarrixak,
ba, txakurrekin gertatzen da, bezala, nik txakurrak igual urbila daukogunez, ba, orantzen maten dugu geixau, ez? Baina beixai bai, ba, umori aldatzen jakenien, belarrixak eta aldatzen jake. Adi dauzenian, txakurrei be, holan belarrixak tente. Ba, igual, soiesenian lastantxo bat emotera, da eura dauzenian lasaitxo, belarrixak, beixan. Eta holan, azkenean bustanakin bebai, ez? Gertatzen da moruan, txakurrekin eta beixekin, ba, holan mugitzen da benean da, eroso dauzelako, posik, hor... Nik, Patri, baserri inguruan da biziganak, azkenean, bueno, ni belarri naten fija, baina, bueno, behi bati eronoz daun posik, eronoz dauen azarre, naga betzeze. Begira lan bebai, ez? Hombre, eta zuek uste dituzu hor batzutan kalekumiak. Han, betizua, lasai, eta argazki atara nahian da ikusten dezote, mon bihor dizu, ostia, betizuak, eta bestia gantxe, eta nik abisatu izan dut, kontuz, azarre dauz, gaina txala, onduan, txala, hori beti, hori edozein animalitan, ikusten bauzu, txala, ero umea aldamenean daola, ez gerturatu. Ez urbildu. Ba ez para, ez urbildu. Eta jendia, ikusten jo, betizua txalakin, eta bestia selfie ataratzen. Eta ez dut lupua, hemen behar dizu, usti bat. Bai. Gertatzen da, ni Indian egon nintzenien eta ba hori, horrek ziren txakurrak moruen. Orduan, segizen kaletik eta kaletik pila bat dauzen ez, ba hori, ikutzen dozu. Hori telebiztan ikusi honi, baina holan da, benda. Erakutzikotzen nire begixo bat, holan nik txala ikutzen. Da zelako lasai geratzen dinola belarrixak. Hori bai. Lasai. Baina arek argalak ikusten di, hangu. Bai, horrek argal dauz. Horrek ez daue euskal txalak bezala jaten, horrek ba, azkenean kaleti dauz. Eta zer jaten da kalien? Ez dauke jaberik, orduan, ba, jendeak, ez, animalizakratu edien, ez dauke jaberik, oza, horrek, ba... Oza, libre biziri eta baina hirietan egoten dira? Ba, azkenean ikuste duzu bai kalian bizidien bakatuak eta txakurrak, ez daukela jabe finkorik, baina, bueno, gero jendiek emototza, ba, igual, ba, sobratzen dan janarixa da kalian usten dago da, horrek ura jaten dago. Orduan batzuk egoten dio oso argalak, beste batzuk, ba, ze auzotan bizidien arabera, horrek egongo die, ba, bai. Ondo jaten dago. Bai, eta mendi inguruan da bizidienak, ondo egongo die, ez? Bai, horrek bai. Patri, horrek ezakit jaberik gaukoan, imaginatzeo bai ez, segero ba, saltzen da, esnia, saltzen da, baina kaletik eta ikuste duzuena, Osa, hiriburuetan, hau da. Ez, Donostiatik basoa, ez da, abenidatik egoten bada behi bat, horrek ez dauka, inigo jabeik. Durango jarri zituzten, behi pilo bat, baina die olako haundiak eta die eskultura, kolan behianak, eta Durango tidauz, baina horrek zakate jaberi, baina, bueno, gauetan inoiz koskabilok ikutzen dizkiete jenteak. Jo, baiet. Hoi egiten diete. Hori, ze gertatzen da asko, kalienetan jartzen itxuzen estatuekin eta holan figurekin eta jendiak atabetzitzu argazki pila bat, musuak emoten, holan pitilien ikutzen, hori besterik ez dut egin, bueno, horre... Bai, baina... Gu izan ginen, ez? Brusela maneken piz da famatu hori pixa egin mutikoa. Baina horra ezin zara urbildu. Eraman dut, ero ez da dituzte dut inoiz sekuestratu dutela eta ana. Baina horra ezin zara urbildu, iturrixa dauta. Bai, ikusten da, eta txixe porrostadi botaten, eta era dau, jendiak ja ez dakiz egin bez. Bueno, ni hemen bitartean, honek irekin aldi bat eman behar dut, urrotzetik hasten da. Garrantzitsua da beti egiten dioguna galdarrastatu hau garbiketa hau, eta hau komeni da txerriankak ere beltzi. Holako tripaki, holako esteki eta holako hausak ere beltzi ditugunean, komeni da irekin aldi bat ematea beti, eta urrotzetik. Aparra hau ataratzen dalako, da hori izeten dalako, bueno, toksinak edo, ez? Zikinak izaten. Eta hori kentzeko. Bien bitartean ni aurreratzen abil. Gero, hemen jarriko jo erregostean, kipula, azen txoixoa, urdaiazpikoa, bestea alde zentzako. Zingozu, oliba-olibakin edo horra ateratzen dan gantzakin? Ez, oliba-oliorekin lehenengo piperrak eta hau kipula errego zingo ditut. Eta gero bai ingo duana, nik beti egiten duan olako zerbait txorixoa, behar dizait, barraskilloen saltzero egiten duanen, botaten duanen txorixoa, gero gustatzen zait, iragaztea. Den aztio kentzen, baina horre botatzen duen koipearen zatitxoat gustatzen zait iragaztea beti. Hala ere, gero hemen, nahiz eta ikusi duzuen hemen garbia ematen duen, hemen koipetxoa ateratzen da, eta nire hori ur hori, hemengo ura gero erabiliko duguna, hori erabiliko salda moduan. Hori gustatzen zait egun batetik bestera ostutzen ustea, eta gainean geratzen den geruzak kendu, eta orduan jako hiperik ez izatea. Baina, bueno, hori nire oiturak.
Ba, bueno, ointxe gabizela berbetan, beixen eta txalen inguruan, dau debate bat adarren inguruan. Orduan batzuk, abeltzain batzuk esaten daue, askoz berosua itxen jakiela eurei, aukitzea animalixak adar barik. Baina gauzia da, prozesu hori, adarrak entzea animali batik, badala prozesu bat oso desatsegina animalixantzat eta oso mingarrixa. Orduan, bueno, debatia hor dau. Ontxe, katuendako bebai lehen izaten zan asaskalak eta horan kendu itxen jakon katuai, eta jende pila batek entzen zotzen, gero ipentzen jako nolako benda batzuk, eta ontxe debekatuta dau. Ze animalixan dako izaten da oso prozesu txarra. Txakurrei ezin zai, lehen badaude hor txakur batzuk. Bai, belarrixak eta, mostan jakela. Belarrizak dobermanai eta bustana eta zuk egia zan oin doberman bat ikusten dozu, belarria moztu gabe. Eta bustana moztu gabe, eta ematen dolako izatxakur bat. Guste duzut, hau da dobermana, hau dobermana. Naiz eta debekatuta egon, nik ikusi ditxut, jendiak eta itxen dagoela holan ilegalkita. Hemen izan genituen hor, Lizasone hor, Larraintzarko baiaran dago, nola da, eskola, baserri eskola ero. Eta hor, behiak eta euskate, eta egun baten, anekdota bera kontatu zion, juntzitzaion emakume bat, heldua, Iruñakoa, eta galdetu zen erderaz, parkatu, biloba galdetu dit eta nola akizue ze beik ematen duen esne osoa eta esne koipe gabekoa. Hori benetazkoa da? Hori benetan botazion, eta tipa behiratu zen holan, da esan zion, adarrako kerra perantza euskadena da gaingabetua. Eta han junzan, tipa, iloba gana, y la que tiene cuernos para abajo, desnatada. Eta esan intzion, da, honek esaten, ez da posible. Galde bien, zeinek emate dago sojas nire. Ojo. Ojo, cuidado. Ojo. Eta, bueno, zein baz. Bai, bueno, gero, hemen ja lasterra ziko zaigula ikusten dugu hemen aparra eta hori, gero garbiten goitxu hor. Bai, gero, jendiak ez da isen pentsa, horrek ez beixak geltzen dira, 2 urtetara daukia adarra holan, haundixak kendu itxen jakela holan. Horrek txiki-txikisak dienean, sosak haustigakin, hendikan adarrak urten bali dauzenean, itxen jako apurtxo bat, eta orduan, ia esti urteten. Bai, mosten zaio, egoten bada bat, ez izkina badau jende bat, ez dina kentzen adarrak, eta gero, ikusten badute, rebeldia dela, eta egurra ematen duela, horrei bai mosten diete, eta, bueno, horri segurunik, min geixango. Ikusten dugu hemen, irekin aldia, nola hemen aparra botatzen ari zaigun. Bueno, oin iten dana, beti, olako zerbait iten duen, hartu, garbitu, aparra ondo garbitu, urrotzakin berriro jarriko dugu, eta esan dagoa, jasartuko izkio barazkia. Porruak, bueno, porru bat neukan apuntatu darrezeta, baina etxekoak txikila dauzkegu, eta pare bat porru, pare bat azenario, 4 baratxuria tal, eta kipula. Orduan, hau, garbitze da. Rimeran. Bueno, eta txala botatzia be, ez? Izaten da, leku askotan, Euskal Herriko leku askotan, botaka itxia. Hori, nundik, beti, a ber, ni beti entzun izan dut, hori, nunda ez da genor, txala botatzen da hor. Txala botatzen, nik ez dakit izango dan prozesua oso desatxegina dalako, beixak txala ukitzen dauen moruan, zuk botaka itxia, ez dakit hortik datorren edo. Nik ez da sekula entzun, nik beti botaka egin, baina... Ez tozu entzun? Txala bota ez dut entzun. Gure inguruan, kotxean etorrea, eta gelditu inbarri gara, hau mariatu da kotxean, eta txala botatzen hasi da. Baina hori gure inguruan asko erabiltzen da. Bai, ez dakit, Osa, oso oikoa da. Nik prinsipioz ez. Baina... Ez tozta iken olan ezaguna. Bai, egia da gaur gai moduan izan dugun arte, sekula enaiz jarri pentsatzen, zatik esaten zaion hori, txala botatzea, igual, azkenian prozesua ez da oso atxegina, ez? Ze, hori, arnaz bari geratzen zara, bueno, ez da atxegina zuek bakitzu segatik. Badau jendiak egisa esan, nik kuadrian badaukut jendiak, txala botatzen daula da, gero, gustara geratzen dela. Igual juergan dauzenien eta holan, ez? Igual joeten die eraten, eta hori, 3etan edo, daukie, ez dakit, superbotere hori, joeteko taberna bateko komunera, hor, txala botatzia, eta gero holan, segitxuan, ez dakit, dantzan hastie. Nik, txala botatzen bot, edo botaka itxen bot, goizeko 3etan, taberna baten, etxera noi ez zuzenean. Bueno, etxien ingo botaka, ez, baina. Ez dakit dan oso gai aproposa zukalaritza programa batean, txala eta itzeiter baino, ezer egokiagorik, ez dago. Baina, egia da, nik tripako minakin zauzenean, ero gaizki ez, ueltzetan za, eta ustutzen zarenean, botatzen duzunean, hor botatzen bauzu, hor gerra dagoelako da. Bai, lasaitasun puntu bat bada, baina, gero gorputza dantza itxeko, bai. Dantza itxeko? Hola, da juergan jarraitzeko?
Ni txalara botatzera ez dizen mazara, ni egizan naiz oso ez txalba zalea, baina ez bota zalea. Baina, bueno, hemen botatzea da, bai, baratxuri atala, porruak, azenarioa, kipula lehengo bestearen erdia, hau osoa, eta esan dakoa, pipertxorixeroak, hauek hidratatu gabe, ezer gabe, kontutan izan da gero hemen. Hori hidratatuko di, ja. Bai, egongo diela, ia ordu bete, egosten, eta gero dena birrinduko dala, eta gero dena iragazingo dugula, finetik, esaten iragazki finetik. Da honek piperminak ez duzu bota bi? Ez, horrek ero ona, ointxe, oin erregosten jarriko jot, eta horre ongo die dantzan, holan, aventura pixka. Horrek bai dantzan. Hone bai. Eta oin ja hemen hasiko naiz, esango dezagun, gure tripaki hauen eta lagungarria prestatzen. Ondo itxi, espada. Txitxiondo. Eta esan dagoa, espaduzu lapiko askarrean iten, 2 ordu terdi beharko ituzu gutxienez. Ja. Biteli, eman dizkiot, beldur gabe. Hori etxorrota bat, gehiagi ez, eta hemen jarriko du, kipula erregosten, eta pipermin bat. Batekin nik uste nahikoa du jaula. Ba, bitxu, askotan indau berba, txorienen beti animatzen dutzu egu merkatuetara eta hurbiltzeko, bueno, kristoneko diferentzia egoten da, presioen artean. Eta arrakala haundixa dau, nekasarixen salmenta presioakin konparauta, azkenean guk ordaintzen dugunakin konparauta, Orduan, guk beti animatzea itxugu hemen, erabili dituzu, barazki batzuk eta esangotzut, ze desberdintxasun dau presioan. Ze presiotan ordaintzen zaion nekasari hori, eta ze presiotan erosen dugun guk, saltzen da. Hori, arrakala hori, desberdintxasun hori, haundixe izaten dela. Orduan, geroz eta bitartekari gutxi hau egon, danontzako hobe, nekasari xandako hobe, zure poltsikoan dako hobe, eta danok, Azte honetan hongan etxe egiten, hori kooperatiban kontua, eta herrietan eta horako dendak eta basarritarrak batzearen arrazoietako bat. Hemen txaukat zuk lehen hau gixaturako berakatzak erabilitu. Baratxuria edo berakatza. Orduan, baratxuria nekasari xan salmenta presioak kiloko izaten dira 60 zentimo. 0,60 zentimo. Eta 3 eurotan ere saltzen da, Eta, supermerkatuko presioa izan da 6 eurotan. Yepa. Hau media bada, orduan kiloa gotan 6 eurotara. Berez, pentsau, zelako arrakala dauen hor, bakarrik da, hori, 5 euro terdiko desberdintxasuna, baina hori da, 9,77 bider geixau, balixo dauela. Berez, horbe, kontuz, bakit, hor gero barruen, faktore asko dauz, azkenean, ez dakiteko izliak ordaintzen dauena, eta gero, supermerkatu batek ordaintzen dauen, ez dakit, soldatak, argisa, eta ordain jubi dauen, beste gastu batzu, baina alatabe, desberdintasuna handia da. Bai. Gero, limoietan bai, kiluak, nekasariei, ordaintzakake, 33 zentimotan. 33 zentimo bakarrik kilua? Limoian kilua. Ez da, ez? Zuk imagina, noixian bine hemen ekatzo, zure aman hortuko limoiak. Zuk pentsau zenbat irabalekziko zinun, kiloko. Eta zenbat kostatzen da, zuk limoi ondoa ezagutzen duzu, limoi ondoa dauzka arantza batzuk, sartzen direla, harrapatzen limoia beti nik, zaztaben bat beti hartzen dut. Eta hor, ze arrisku hori da, ez da egite, arriskuko kirol moduan, ez da, nola definitu beharko zen, limoitan ibiltzea. Bata, gero saltzen da, 2,36 €. Beraz, 2 euro geixau da. Zazpi bidir geixau. Eta platanuak, 34 zentimo kiloko. Oso gutxi da. 34 zentimo kiloko, hori ordaintzakake nekasari xei. Eta 3 eurotan eroten die, 2 euro eta piku, 3, 2 euro eta piku, 3. Hemen jartzen dau 2,6, baina hori media bat da, beraz 2 eta 3 euro artian, ez? Orduan, hemendik, guratzu dugu esan, geroz eta desberdintxasun gutxi hau egon, ez? Edo bitartekari gutxi hau, danontzako hobe. Beraz, hori kontuan hauki. Eta Euskal Herrian zorionez eta, gero eta gehiago ez, holako konsumo taldeak eta sortzen ari direla. Eta hor, batez ere, baserritarren, lana bere... Apreziatu, ez, gero... Apreziatu, bere tokian jarri eta hori da. Eta hor danok irazten dugula. Eta gero danok gustatzen gau, gero uda, ontxe uda eltziar dauela, zerako positiba nauen. Mundu oso gustatzen gau, eske tomate honek erosi itxut da, ez dauke tomate zaporerik. Danok gustatzen gau tomatia ona da, ondo zainjutakoa da, ondo ekoizutakoa, hori ordainun bida, eta
nik nahi dut ordaintzia nekazari xai berai, hola, bitartekari bati baino, ez, azkenian. Bueno. Hor dago gauzia, hori bai debate handia da, alarrak boruan, eta bakoitzak erabaikibiko dau, seko meni jako, baina txorinetik hori gomendatzen dugu. Hori. Eta adarrik ez ipini. Zer? Adar kontuetan, adarrik ez ipini, otu zaitola, bapatean. Hori ez dauzetan gomendatu bidiar, ez? Nekazariari ez jarri adarrik. Txorien ikusten dagoen jendia oso pertsona hona da, eta ez dago olako txarrik itzen. Zer? Bakiten txal kontuten gabizela, baina adar kontuan da txerrikeri kontutan, horrek gauzak ez da behitzen. Txorien ikusten dagoen emakume da gizonek. Oso ondo. Ero gizonak eta emakumeak, hori. Igotzea dago, tutua, Nigoin bien bitartean, zuten da? Pi, bai, entzuten da. Ni hemen bien bitartean, erregoziko ditut, hemen daukat, pipermina bota dut, kipula bota dut, piper berde bat. Hauek ondo erregosten joango naiz hemen, eta gero, hauek ondo erregozita dodenean, botako ditut, urdai espikoa eta txorixua. Honek behar du, hoxe, 55 minutu, nik uste, agian 50ekin nahikoa izango dela. Aterako ditugu, utziko ditugu ostutzen, zero mostu inbar ditugu. Kontutan izan, tripakiak eta mostu gabe. Batzuk mostuta botatzen dituzten, ni mostu gabe botatzen zait, gustatzen zait, eta ero mostutzea. Ingo duna. Atere iragazi ingo dugu, eta saltza alde batetik eukingo du, eta bestetik tripakiak eta hori mostuta. Eta ero jungo da bukatzen. Bukatzen, no? Indik, pixka falta. Bueltan gara eta aurreatu ditugu pausu batzuk. Hemen, barazkiak eta erregozi zaizkigu, eta dagoeneko txoixua eta urdai azpiko bota izkigu, hemen dauzkagu ondo erregozita. Tripakiak, hanka eta muturrak mostuta eta prest. Eta zerako usaina txorieneko zukaldien, txoixua urdai azpikoa, ez, danak... Batzuk esango da, ze usai fuertia ez dakiz zer. Ez, usai ona daukau. Hau hemen erregozten utziko dut, eta hemen bien bitartean eukin dut salda, pixkat murrizten. Eta ingo duguna dena, esan bezala, birrindu. Piztuta dago nien? Piztuta egoten bada, bardin da? Bazetan zer. Eta ero ingo duguna da, hau hartu, hone iragaziko dugu, eta gero ingo duguna da, utziko dugu horpertan, beste 5 minutu. Hau berez bakizue, olako gauzak beti, urrengo egunean, askoz, hobeto daude. Ez dakiz segatxik izango da, zaporiak olan... Batu iten die, saltzak, ez dakite... Gixatu danak, nire aragi bolak adibes nire amak itxen ditxu esona, eta ama materiko bai. Eta gero, urrengo egunien egoten die, zoragarri. Zerbait, baina danak, txipiloia tintan, ez dakite, bustana, saltzan lehen bustana ipatu dugu gixaua. Olako saltzak kontuak eta batzu ez da, jatetxetan iten genituen, eta kalkulatu bat zenun, 2 egun berandu joan behar zala. Osa, aukin behar genuen, 2 egun lehenago beti eiten joan behar ginen, gastatu ala, izateko beti, bat, egon dala horre, pausatzen lasai, eta hori. Badoia. Espadoia, iraz, ingo doia. Nire pazientzia ez doia, eta zigorren daukan pazientzia da, daukana. Orain, iraziko du, eta kusi usue ze gorpuz daukan, eta hau, egun batetik bestera, juten bazarete zuek normalean arategira juten zaretenean, tripakiak nola saltzen dituzte holan, blokean, ez? Tripakiak bai, holako kasolatxo batean? Ez, bloke holan, laukiak izaten dira, eta gelatinakin helduta dira. Arategietan? Bestetan jatetxietan, bai, arategietan horbaik danak. Blokean. Bai, batera. Hau horrela geratuko da, hone daukan gelatina guztiarekin da. Pentsatzen esaten ziba jatetxetan, eta jatetxetan bai holako bustinezko kasolatxoetan eta, ez? Tipikoena bustina da, ez? Baina, jatetxe, eskatzen badozu menuan ero kartara platera gehiago, ez? Ez da, bakoza jakingo da. Rasiñoa bai hori da, ez kasuelatxoak ero eskatzen dituzen. Bai. Baukate xarma pixkat, Gaur egun uniko, hori, holako kasuelatxoak, ez dut ikusi inoiz, ez daude, ez? Indukziorako, ez? Gaur egun dan asmatuta dauz igor. Bai. Badaude, bakizu, autokaranako saltzen dituztela batzu dila silikonazkoak, plegatu iten dienak, hola hartu kasuela, hola, beraino plap, plegatu iten da, eta oinarria da indukziorako. Bai? Oinarria indukziorako eta bestea da silikona. Silikona hau tartan... Eta silikona ez da, bueno, ez da erreten, ze labain saltzen duzu nien besta erreten. Ez da erretzen. Baina zuzenak ezin dio jo, horre. Guri, uz dezagun oin,
hemen honek irekin aldi bat eman digun, 5-10 minutu, ordu erditxo bat zan, hobeto, baina 5-10 minutukin nahikoa da, eta gero, etorriko gara, gatz puntuan jarri ondoren, dastatzera. Galdetzen zian lan taldeko bat, eta hori zer, txorixeroak eman dio kolore hori? Bai, hemen tomaterik ez dugu erabili bat erez. Kolore gorri hau, piper txorixeroak ematen dio. Zuek bidela itxoriene abildua eitb.eusera, sarien hori tripakixen saliak, sarien talde horreitakoa hone gauza gorroto dituztenak, zuek idatze duzue guri, guk zigorrak eta bisek maitxe ditugu, beraz gaur, hemen disfrutatzen egiteko. Egia da, bai, atzo harakinakin deitz egiten da, tamales, bakero eta gehiago direna kontrakoak, eta gehien bat normala da moduan, etxean ez dutelako ikusten. Eta ez da duzu ikusten etxean, ez duzu jaten. Hemen da zuzu gure tripakia muturrekin eta txal hankarekin. Nik etxean eta nire etxean nire gurasuak ez da behin sekula, Gero, amamak eta bai, eta gehiago izan gara, hori, arrasaten basauen txoko, taberna, eta ban kasulatxuak eta holan, eta nire gurasua ikusten jaken. Joten ginen, ara jatera. Eta bantxue? Bai, mesedez. A ber, hau, tripakia. Hemengoa, tripakia. Bai. Eta, noski, zerekin zerbitzatu behar da beti hau, Patri? Ogixakin ez? Gero saltzia, igotzeko dau. A ber, beste gauzaren probatuko, hau. Ni muturra jando, doi. Nik muturra, ontxe, hau. Tripakia. Tripakisa? Brutala. Eta honek merezi duena da postre hon bat ondoren. Hori, nire kontu. Baiga, zein godi da, Patri? Txokolate muffinak. Ontxe aldatu gara. Ontxe aldatu gara. Zon baina. Jaten hemen, kado, aztitzen zaio. Santua, juntzen jo, zerura. Hemen txeia osagaiak prest, eta gure txokolate muffinak egingo ditugu. Txokolate muffin osasuntxuak, hori nik uste eta apur bat orekatzeko edo, gure bixon arteko lana. Orekatua segon, horre txoixo pixka gota jo, besteik ez dira. Baina, honek izango die, adibidez, aukeratu duten txokolatia, hau kakao hautsa, izango da 100 kakao hautsa, azukre barik. Biharrian azukria, aukeratu dut agave jarabea, edo estixabe jarri zeikie. Eda, irina beba izango da integrala. Da gero, emango tzauk oso puntu bat bai zagarrakin, koko olixuakin emango tzauk gantza, beraz, da gauza bat, Uxua, egun gaona. Baina ez du esan nahi horrek, dozenaka jana ditugula. Hori banan be bai, ez? Baina, bueno. Hori... Hasi nintzeiako sinatzen, baina kontako zuen lehenengo zein bioten, pausuz pauso. Hasiko naz lehenengo, zagarra zuritzen, laukitxan moztukot, eta berotukot mikrobin labian 2 minutuz. Gero, nahaztuko ditut, arrautzak, agave jarabea, koko olioa, kakao hautsa, irina integrala eta legamia, nahaztuko ditut, zagarrakin, eta gero saltuko ditut olako madalena molde batzutan. 200 gradutara, 15 minutu. Txokolatia urtukot, eta gero gainetik botakotzat. Txokolatia, kasu honetan, aukeratuot, 185. Ez, hau da, 180. Baina, bai hor, jolastu zaike, gure zuen moruan. Orduan, ni hasiko naz, zagarra zuritzen, gero zigor bidalikot azafata bat biru, azafata moruan. Ezin dugu salteatu hemen sartak egin batean, eta atzera ino jun behar naiz? Venga, ingo sartak baten. Salteatu eta bizkat, ez? Holan ez dugu. Zena, gisa dan, zigor, gero, ez kuetiarra da atzera. Biteldi. Esto zugura ipurdixerak utziola enapura momentu. Kasuela gara janda gero, gorputzak eskatzeizuna, deskantzua, ez da. Deskantzua, atzaldian jate zuelako zerbait, eguerdian. Ke morro. Patri, eguerdian jaten duzulako zerbait, eta siesta bota behar duzu bai ero bai. Gaina, bi bidai miratzen eitxia, ze koko olioa bai, urtu bida, orduan koko olioa urtuko sarta ginen. Eta hor bertan salteatuko dugu. Eta gero bixak egitxukot. Ahora katxarra beria gutxeo zikintzen du. Ideia hona daukotzen. Holako perzetak, osasuntxuak, eta osasuntxua da. Bestea bebai osasuntxua da. Txorixo eura espikoa, tripakiak, eta osasuntxua da, ez? Gu gorestigo bota holan kimikarik ez ezer. Neurria da garantzitsua, seguk hemen txorien inditugu lako pastelak, eta plunkeikak, eta inditugu, esan dezagun, beste osagarri batzueta erabiliz, eta osasuntxu eginda, neurria da kontua. Ez pentsa,
Horrela egitearen hartu eta horrelako lau muffin jan alditxugula olako momentu batean. Batzuk pentsetan dabe, ez? Aldozuin muffin bat, normala, ez? Azukre txurixekin da, horrendako bat jan, eta hemengo 10 jan, ez? Ezina konparau. Orduan, hemengo bat jan, Ni hemen goratzen izen genituen, Amaia Kastorenek egin zituen, Snickers eronek, txokolatinak horrek, kakaoetearekin da. Ze ona. Claro, saia zer zan? Saia zan, errezeta esan saia, bat bakarra jatea zan saia. Eta azkenean, irabili zuen, gozatzeko eta datillak eta erabili zituen, eta txokolatea kakao askorekin, eta dena nahi duzun guztia. Baina, karo, jaten baituzu horrelako lau, ze gaina gorputzak horrelako lau eskatzen zizun jatea, ze oso goxoa zeuden, lau ez, eta azkenean hor nahi eta nahi ez, azukre sartzen du. Eta guk agabe erabiliko dugu oin, baina, agabea ere, nahiz eta, badaukan fama ez, osasuntxoago izatea, azukre zuria baino, hobea bada, baina, dena bezala, neurrian hartu behar da. Horia. Ordan beste osagarria aukera bada, estia ere erabili alduzu olako errezetetan, eta, dena neurrian. Eta nahi behuzu, uda datorrenan, lehen Patri izan du, uda datorrela eta segia da, aste santua pasatzen du, eta ja ez danok, aurra dauzkaguna bintzat, moduan jartzen gara, urrengoa ja uda da. Uda datorrez, eta jente hasten da zaintzen, eta pixka bat, eta... Zaindu urte osoan inbida, eta gainera zaindu, gehixau dau bideratuta udara, ze jendia, igual, ez dakit, bainu jantzia jartzen da horregatxik. Eta azkenien nik uste dut zaintzia ez dala lotuta egon behar argaltasunakin, eta... Jente gizena dago, Patri? Ez, baina bainu jantzia bukatziak, oza, jartziakien, ez? Azkenien zaindu bizara osasunagatik, eta ez, argaltasunagatik, edo argal egotiagatik, edo politxe egotiagatik. Zu politx, taia danatan zauz politx. Eta, badagoela jentea, pixkat agian, kilo batzuekin, eta osasuntxoa dago pertsona argal bat baino. Ez duela zetan izan behar, pixkat, loditasunak eta loditasuna, hor badago, ez taula bat, ez? Ez dakit, zure pixua, beharko zenukaren pixuaren euneko ez dakitzen bakia baukazu, ez dakit zer, euneko handi batean basaude, bai. Hori dana, azkenian nutrizionistak eta medikuak esan bihutzula, eta gainean niri gustatzen gara, geroz eta gehixau, badagolako jarrera bat, ez da lain pixuzentrista, ez? Azkenian hori ez, argala bat zauz, osasuntxu ez zauz, eta potolo bat zauz, ez zauz osasuntxu, eta hori ez da holan. Eta hori aldatzen dabil, da azkenian nutrizionista askok, badadaiz hori lantzen, ez? Baina azkenian hori, gure buruan geratzen da. Bueno, errezetia. Hori, zigorrean azkenean indotza daukazu, da jarri dau koko olioa urtzen, hemen sagarra jarri dau lotuta, oza, jarri dau zatitxuta, eta joango gara gutxinaka erregozten. Bitxartian, Madalena batzu die, da bizkotxo baten moruan azkenean, honek ez daukaz aditasuna hundirik, bakarri da, osagaiak gehitxu eta nahaztu. Lehenengo saiatuko gara likiduak itxen, horregatik, jarabia eta arrautza, eta gero joango gara lehorrak eta gehitzen. Oso, ondo. Orduan? Guk hor txokolatea erabiliko dugu, eta emakume badako txokolatea egiten hemen, txokolate kontuetan, eta horrekin, jun algara, momentu batean, 3 aldera. Eta han, elgorria txokolategia dugu, eta han, garrantzitsua, junkale elorriagak izan zuen, ze garrantzi izan zuen, beti ez, bigarren plate toki batean zegoen, baina bere izan zen, gozotegi ezberdinetara juntzana, ikastera, praktikak egitera, probak egiten, ikastera, bonboiak eta nola egiten ziren da txokolateak, eta bere izan zala, nik uste dut, oinarria negozioaren, zutabe garrantzitsu bat, ez? Azkenean, bera onzalakoan beti lanian eta ikasten da bere errezetetatik, gero berak ikasitakotik, gero, dastatu izan genuen beste batzuek txokolatea. Eta oraindik gaur egun, badauzkate gauza holan umentzako eta gauza gaieta bereziak eta holan badauzkate, eta nik guzti, eta erosten ditugu, eta umen aitzakiakin... Gaieta, txokolatia eta gaieta daukien batzuk, horrek izatea horixa daukela ontzisa, ez? Horrek pila gustatzen. Kontada da, umen aitzakiakin beste guraso batzuk, ni dauzkat, ni naiz tartean sartzen naiz, Semei, segun, ze ogitarteko egiten diedan, handiagoa txikiago egiten dien. Nik aprobetxatzen dut, jobak eta etoten dien etxera, nire etxean normalien ez diegoten, olako gozuak eta olako boiotxuak eta ez diegoten, normalien guk ez ditugu jaten.
Eta orduan, orten dien hilobak, erosteot litxarreria pila bat, gero boronka botatze hostien ere koinatuek eta. Hombre. Baina, bueno, nik eroste dituz, segumiei, pelota itxeko, horan izateko izeba gustokuena. Eta beti eroste ditxutolako gauzak, eta zen horrak ez da, joa, itzakixakin erose oso, ez dakizen bat, gero, sobratzeko guretako, sobratzen alda zerbait. Sobratzen da ze erosten dut. Guk, egia esan, bueno, etxean, gure umeak ez dira, zorionez ez dira oso litxarri izaldeak. Gustatzekotan gustatzen izkiolako patatak eta jatea, tripa gustatzen zeie betetzea. Holan ez dira gozosaleak, ez ditut regaliz bat ez dizut eskatuko, ez dizute txupatxuz bat eskatuko, ez dizute eskatuko txokolatezko palmera bat, pakete bat olakoa patatana, eta hartuko dute bakoitza bat beria holan, eta ban, jan. Nik olako gauzak eroste ditxupe bai, da juten ez, horiko esotegira, eta eroste ditxut artisauak eta, litxarrerixak, baina onak. Bueno, hementxe gure horia prest, orduan. Hau mugitzen da bitartean, nik madalena batzuk egingo ditxut. Hementxe, honek papertxuek dauzkat. Bebai, aldozu hemen hori, gurin apurtxo batekin jarri, edo kokolio apurtxo batekin jarri, eta hor bertan. Baina, bueno, nik honek daukat, zegero, jateko errexago da politxak geratzen di. Orduan, hemen ingo usei. Bueno, Junkalekin jarraituta, esatea 1983 urtean, hor emakume talde batek Brasil gozotegia iriki zutela, eta Junkalek elgorriegan egiten zuen lana ez zeukan nahikoantza, eta eskua bota zien, eta berak erakutsi zien holan... Brasilen? Ez, Brasil deitzen zan den da, Brasilean, ojo, hau bai da Euskal Diaspora. Bai, hemen ireki zuten, baina berak bai lagundu ziren, bere errezetak eta emanez, eta nola egiten zan, nola landu behar zuten, eta erakutsi ziren. Bueno, ze goxua den txokolatea? Ze goxua den txokolatea, eta ontxe... Hor, txantxikoa ezin deko zuen patri, parkatu? Bueno, nien az txantxikoa, baina, bueno... Erdi. Hortxe, oinati aldean badau, oinatiko txokolate isia, deitzen da txokolate isia. Eta antxe badako txokolatea ona, gainera, itxen dotzue niri oparitxu zuztien lehengo aldiz, aratzeko oparitxu zuztien, oinatiko aratzek, nire lagun batek, eta oparitxu zuztan, olako txokolate bat, personalizaua. Da gaina, joaten zara, oinatiko txokolate isara, eskatzen duzu, txokolatea gurosuna, uneko 85, gurosuna, eta itxen dotzue kanpoko papera. Biltzeko ero? Zure personalizatua? Bai, holan argazki batekin, bidaltza duzu holan argazki bat eta tekstu bat, eta itxen dutzu, da holan dakotzu, zure txokolatia. Zure markako txokolatia. Hori, oinatin da gainera dau museua, oinatiko txokolate izan da ikusgarrixa. Hor, mendarun bebai badau txokolatei oso zarra, politxa. Tatzien etorri? Ez, gaixorik egon zan, suertatu zan, geneukan data eta dana, eta, zuzendari erosala etortzeko, eta gaixorik jarri zen, da esan, eta hor, penakin geratu ginen, ze gaina, histori politxa dauka, ez da bakarrik txokolatia maite dugulako, ez, txokolatia izan historia eta dana interesgarria salako. Bueno, txokolatiekin jarraituz. Hemen ingo txokolatia Maria Bainuan gehitxu. Orduan, gu, segitxuan gatoz, honeia, hemen txebeldu bitxut. 12 minut, 15 artian, hori gongo gara... Labian. Ikusten? 180. 180, irakurri indizu. Lehen berregunera esan dut, baina bai. Berregunera jarriko. 12-15 minutu hori gongo gara ikusten, da hau urtuta datorrenean. Hori, segitxuan, etorrik. Txokolatia urtuta, eta txokolatia jarriko zau gainetik. Gure, muffin? Osasuntxua, ez da be osasuntxuak ematen, Bali. Horrek snickersak bezala, azkenean. Bat jateko, Patri? Bat jateko da, igual, ze jango, bat dokoitzak edo, bat banatuko erditek. Igual hau txokolatia, bero dauenez, erakutziko ziet pitu. Gure, txokolate, muffinsak. Eta, inguna da igual. Bat irekita hemen. Bat irekita, zutan, irartian, bitxu hemen, sagar pusketak ikusten die. Hau bero dago, zelako kei ataratzen da. Bai. Eta ingo dauna da, guk bustienen. Bai, esan igual paterian hemen da txokolate bat. Ez.
Erakutzi dugu, zelan izango dien. Bitxu, zelan daukan zagarra eta dana barrutik. Eta erratzen dagoenez. Ke ba? Bitxu, txokolatia jarri hementik. Eta jan, eska hau erraten egon bida. Oh! Eta min gaina. Eta beste behin gehiago, haua erreta, bihotzak posik, bierrote. Ez, azaren azte. Aztu.